Ni Maider Mateos naiz, osasun sailean lan egiten dut eta zehazki azterlan eta ikerkuntza sanitarioko zerbitzuan, eta gaurko hitzaldian hitz egin dut edo saiatu naiz definitzen zer den osasun arloko informazio sistema bat. Informazio sistemek oso garrantzitsuak direlako bai kudeaketa mailan, bai asistentzia mailan hartzen diren erabakiak informatuak izateko eta egokiak izateko, eta departamentuan edo osasun sailean lantzen ditugun bi datu iturrien adibidea jarri dut. Alde batetik osasun inkesta eta beste aldetik erregistro epidemiologikoak. Maider Mateos utziko dizuegu. Maiderrek gurekin ere lan egin zuen urte batzuk, matematikaria da, eta orain planifikazio zuzendaritzan, osasun saileko planifikazio zuzendaritzan lan egiten du, eta azalduko digu pixka bat ze informazio iturriak dauzkagun. Urte bat darama planifikazio zuzendaritzan, zehazki ikerkuntza eta azterlan sailean edo zerbitzuan. Poliki-poliki hasteko nire hitzaldia nahiko simplea izango da, eta bakarrik egingo dudan gauza bakarra edo saiatuko naizena da informazio iturriak edo informazio sistema zer diren definitu, eta sailean eskuragarri ditugun datu batzuk aurkeztea. Zuen lanetan erabilgarri erabilgarriak badira, zuek jakiteko horiek existitzen direla eta zuen eskura jarditzakegula. Feliperen lana, Felipe eta bere taldearen lana, asko sakonagoa da, baina datuetan oinarritzen da. Hauek dira datu iturri batzuk, beraiek ere erabiltzen dituztenak, baina, eta uste dut berak ere kontatuko duela, beste datu iturri batzuk ere badaude. Eta zuzendariak esan duenez, beste datu mota berriak agertzen ari dira, eta horiek ere ustiatzeko teknika berriak eta sakonagoak erabili behar dira, eta, ez naiz aurreratu nahi, baina horretan dabiltzate beraiek. Zer da informazio sistema bat? Zer da informazio sistema bat? Etengabe gure lanean, ez dakit zuenean, baina nik uste dut askotan, eskerrik asko. Entzuten dugu eguneroko gure jardueran, informazio sistema hitza, ezta? Eta informazio sistema egoki bat eduki behar dugula gure erabakiak zuzenak izan daitezen eta erabaki informatuak hartzeko eta gure jarduera nolabait informazio horretan oinarrituz hobetzeko. Orduan, zer da informazio sistema bat? Osasun arloko informazio sistema, datuak biltzeko, ordenatzeko, aztertzeko eta transmititzeko egitura bat besterik kakoen artean, besterik ez da. Bere helburua edo bere xedea da datuak bildu, datu gordinak, eraldatu eta informazio bihurtzea. Informazio hori erabilgarria izan dadin, bai kudeatzaileentzat, bai klinikoentzat, bai asistentzia jardueran dabiltzaten profesional guztientzat. Orduan, datuekin eta informazio sistemekin zer nahi dugu? Osasun agente guztiei informazioa ematea eta erabaki horiek modu egokienean hartzeko. Zeintzuk dira erabiltzaile horiek? Lau talde handitan bana ditzakegu. Alde batetik agintariak, politikariak, kudeaketa mailan dabiltzaten profesionalak,
Eta zertarako erabili behar dituzte informazio sistemak? Bueno, politikak, estrategiak, planak diseinatzeko modu orokorrean eta bere lerro estrategikoak edo osasun sistemaren lerro estrategikoak garatzeko, ezta? Beste alde batetik profesionalak dauzkagu. Eta profesionalak bere ezagutza eta bere gaitasun klinikoak garatzeko ere datuak eta informazio sistemak erabilitzakete. Adibidez, historia klinikoarekin, profesionalek beraien arteko komunikazioa errazten da, edo pazientearen aurrean egiten den ekintza bakoitza hor idazten eta nolabait hor jarrita uzten, gero urrengo kontsulten oroigarria izan daiteke eta horrekin ere arreta hobetu dezakegu, ezta? Gero noski, ikertzaileentzat datuak ezinbestekoak dira. Datu barik ezin dugu ezer aztertu eta ebidentzia ezin da aurreratu. Kausak hainbat patologien edo kausak aztertzeko, prebentzio eta tratamendu metodo berriak aztertzeko funtzionatzen duten ala ez, gauza guzti horiek ikusteko ikertzaileek ere datuak behar dituzte. Eta azkenik, herritarrak. Gu guztiok, agian ez dugu pentsatzen, ez gara oso kontziente, baina gure osasun informazioa ezagutzea ere oso ona da guretzat, gure tratamenduak gure esku gera daiteke, nork bere buruaren zainketa hobetu dezake, zaintza zerbitzuak ere modu egokian erabili ditzakegu informazioa ondo badaukagu. Orduan, beraz, zer da informazio sistema, funtsezko elementuetariko bat da osasun sistema barnean. Eta, pizka bat definituta, informazio sistema edo datu iturri pare bat aurkeztuko dizkizuet, osasun sailean eta konkretuki planifikazio zuzendaritzan lantzen dituguna. Gero Osakidetzan ere datu pila dauzkazue, eta hori, ez dakit beste batek kontatuko duen ala ez, baina, bestela jarri zaitezkete beraiekin kontaktuan. Lehenengoa, Euskal Autonomi Erkidegoko osasun inkesta da. Osasun inkesta, 5 urtean behin egiten den inkesta bat da, azkena pasaren urtean izan zen, datu jasoketa edo datu bilketa 2018ko maiatzan bukatu zen, eta 12.000 pertsona baino gehiago parte hartu zuten. 12.000 pertsona baino gehiago inkestatu ziren. Zertarako balio du? Inkesta horren arabera guk ikusi dezakegu zein den osasun egoera gure erkidegoan eta ze arazoak dauden. Orduan, horrek asko laguntzen die politikariei edo agintariei osasun arloko buruzko erabakiak gidatzeko. Eta aurreko ediziotan, hau izan da 7. edizioa eta 5 urtean behin egiten bada, egin kontua eta lehenengoa nahiko, orain dela denbora nahikotxo izan zela, ikus dezakezu. Orduan, zertarako irabili izan da beste batzutan, adibidez osasun arretaren unibertsalizazioa beharrezkoa zela eta hori garatzeko, aurren hortzak zaintzeko programa guztiok padi bezala ezagutzen duguna beharrezkoa zela eta garatzeko, edo etxe onkologikoko programak antzeman eta jorratzeko, aurrera eramateko. Eta aldi berean, edo hildo horretan ere, osasun planak diseinatzeko eta ebaluatzeko. Adibidez, aurreko inkesta 2013koa, 2013-2020ko osasun plana diseinatzeko erabili zen,
oraingoa 2018ko inkesta hau erabiltzen ari da plan horren ebaluaketa bat egiteko, eta erabiliko da, suposatzen dut, 2021ko plana ere diseinatzeko. Orde, ze informazio biltzen du osasun inkestak? Bueno, 3 bloke handitan banatu dezakegu, alde batetik osasun egoerarekin zerikusia duten aldagai pila batzen ditu, osasunaren balorazioa, osasunari lotutako bizi kalitatea neurtzen du ere, desgaitasuna, pertsona bakoitzak pairatzen dituen arazo kronikoak ere jasotzen ditu, horrekin prebalentziak eta horrelako gauzak kalkulatu daitezke. Bestalde batetik, osasunaren determinatzaileak ere neurtzen ditu, bizi eta lan baldintzak, faktore psikosozialak, osasunarekin erikusia duten jokabideak, alkohola, tabako kontsumoa, ariketa fisikoa, elikadura ohitura, gauza guzti horiei buruz galdetzen da osasun inkestan. Eta azkenik, osasun eta zainketa zerbitzuak, baliabideen erabilpena, adibidez, jendeak zenbat joaten den medikoaren gana, edo erizainaren gana, edo urgentzietara, edo ospitalitatzeak, eta zaintza programak erabiltzen dituzten ala ez, eta azebete gabeko arreta beharrak, jende batzuk ez bada joaten medikura, edo problema bat badauka, eta ez du bere arreta jasotzen, zergatik den, arazo ekonomikoengatik, edo ez ezagutzagatik, edo bueno. Eta zeintzuk dira, gauza guztiak bezala, osasun inkestak badauzka abantailak eta mugak. Abantail nagusiak, baina laginaren adierazgarritasuna. 12.000 pertsona horiek ez dila holan nire 12.000 lagun. Eustatek egiten du laginaren kalkulua, eta saiatzen da egiten du, sexua, adina eta banaketa geografikoa gutxi gora mantentzen. Orduan, ateratzen diren datuak, benetazkoak dira edo gertatzen denaren islada dira. Erantzun tasa altua lortzen da, esfortzu handiarekin, baina 80% inguru erantzuten du inkesta. Inkesta luzea da, bakoitzaren etxean egiten da, ez da eroso, baina lortzen dugu erantzun tasa altua hori lortzen. Beste abantail bat, baina aldi berean muga dela, eta komentatuko du gero ere, pertsonen pertzepzioaren islada dela. Claro, guk inkestatzailek joaten dira pertsonen etxetara, eta beraiek galdetzen dut. Eta, claro, pertsonak ematen du bere sentimena, bere egoeraren, berak nola sentitzen den adierazten du. Horrek, alde batetik ona da, ze jasotzen dugu biztanleria zer sentitzen duen, baina, gero esango duen bezala, batzutan pertzepzio hori ez da errealitatea. Batzuk oso ondo sentitzen gara, baina gero ez gaude hain ondo. Hori aldi berean abantaila eta muga izan daiteke. Eta azkenik, informazioa eskuragarri geratzen da datuak bildu eta oso gutxira. Datuen bilketa maiatzan bukatu zen, eta abenduan zeuden argitaratuta lehenengo datuak, lehenengo emaitzak. 6 hilabete, abuztua erditik, eta ez genuen pizka eta aurrerago, pizka lehenago aurkeztu, agenda arazoengatik. Baina oso denbora gutxi da 6 hilabetetan horrelako datuak esplotatzea
emaitzak ateratzea oso denbora gutxi da. Eta, horretan jarraitzen du, lehenengo emaitzak argitaratuta daude, baina sakontzen goaz. Hori, osasun inkestaren aldetik, mugak. Alde batetik kostu handia daukate, kostu handia daukate bai denboran, bai ekonomikoki, enpresa bat kontratatzea, inkesta guzti horiek egiteko, ez da gauza merkea, ezta? Gero horritzapen alborapena galdera batzuetan, galdera batzuk, inkestaren galdera batzuk, dira, azken 2 astetan, zenbat, ez dakit, garagardo hartu dituzu. Agian ez gara zehatz-mehatz oroitzen, zenbat garagardo hartu ditu, orduan hor alborapen bat egon daiteke. Inkestatzailearen aurrean egoteak ere batzutan pertsonak inibitzen du, badaude zenbait gai pizkat intimo edo izan daitezkela, eta pertsona sentitu daiteke pizkat, hau nire esparrua da, eta ez dut nahi esatea, ez dakit. Badago galderaren bat orientazio sexualari buruz, edo gai ekonomikoei buruz, hori ere muga bat izan daiteke, eta pertsonen pertzepzioen islada dela lehen komentatu dudana. Hori hori osasun inkestaren aldetik gero. Beste datu iturri bat daukaguna osasun sailean, erregistro epidemiologikoak dira. Erregistro epidemiologikoak zer dira? Osasun egoera jakin baten kasu guztien datuak biltzen dituen fitxategia da. Kasu honetan ez da lagin bat hartu eta galdetu eta zer ateratzen den, baizik eta datu edo guztiak biltzen dira, baina arazo oso jakin batzuei buruz. Orain ikusiko dugu zeintzuk diren eta ulertuko duzu hobeto. Zertarako erabiltzen dira edo zertarako balio dute? Gaixotasun edo egoera eta bilakaera aztertzeko oso erabilgarriak dira. Osasun jarduerak planifikatu daitezke, modu horretan, ikusten zehatz-mehatz zer gertatzen den, adibidez, hilkortasunarekin edo minbiziarekin. Eta oso datu iturri sakonak eta unibertsalak biztanleri osoa estaltzen dutelako. Kalitatea nahiko ona da, eta datu guztiak edo kasu guztiak jasotzen dira. Ze registro daude gure erkidegoan? 6 dauzkagu: hilkortasun erregistroa, ospitaleko alten erregistroa, hau agian ezagutzen duzu CMBD bezala, ospitaleratze guztien datuak daude, minbiziaren erregistroa, haurdunaldiaren borondatezko etenduren erregistroa, gaixotasun arraroen erregistroa eta toxikomaniei buruzko informazio sistema bat. Bakoitzak aztertzen duen prozesuari buruzko informazio osoa biltzen du, eta azterketa hori egiteko beharrezkoak diren aldagaiak jasotzen ditu. Ez dakit, adibidez, hilkortasun erregistroa jasotzen du data, heriotzaren kausa, sexua, adina, horrelako aldagai asko. Eta berdin beste guztiekin. Minbiziaren lokalizazioa, estadioa, horrelako informazioa. Abantailak, ja esan dut, baina biztanleriaren estaldura osoa lortzen da. Protokoloak daude kasu bakoitza kasu bat agertzen denean erregistro horretan sartzeko, eta printzipioz, beti perfekzioa ez da existitzen, baina printzipioz kasu guztiak jasotzen dira. Orduan,
horren ondorioz, erantzunik gabeko datu gutxi daude, eta ez dago lagina akatsik, lagina ez da existitzen, lagina akatsik ezin da egon. Informazioaren kalitatea ona izaten da, informazio bilketa espreski egiten delako erregistroan sartzeko, eta informazioa denboran zehar modu uniforme batean jasotzen denez, datu serieak eta konparaketak egiteko aukerak ere ematen dira. Eta noski, bere mugak ere badauzkate. Horietako muga bat dekalajea da, erregistroekin inkestan ez bezala, datua sortzen denetik, datua eskuragarri dagoen arte, denbora tarte handia egon daiteke. Adibidez, minbiziaren registroa orain uste dut pizka bat aldatzeko ideia dagoela, baina orain ari dira izten 2015ko erregistroa. Orduan, dekalaje hori da, agian kasurik estremoena, baina dekalaje bat egon daiteke eta ez da hain inmediato, ez da. Gero, baliabideen kontsumoa ere muga bat da, kasu batzuetan, eta horrekin lotuta dago hurrengoa, kasu batzuetan profesional bereziak behar dira kodifikazio lanak egiteko, adibidez, ospitaleratze registroan edo hilkortasunaren kasuan, norbait egon behar da kodifikatzen heriotza edo ospitalaritze horien kausa. Hor daukazue lehen inkestarekin ere bazegoen horesteka, webgunera sartu nahi bazarete, hor daukazue. Eta gero, aipatuko dut, besterik ez dut egingo, aipatuko dut oso azkar, beste erakunde batzuen datu iturriak ere oso garrantzitsuak direla osasun gintzan edo osasun arloan. Alde batetik Osakidetza, eta hau agian zuek ez dakit nondik zatozen, baina agian zuek ezagutuko dituzuenik baino geto, historia kliniko elektronikoak izugarrizko informazioa ematen digula, baina ez dela beti ez dela oso erraz hori manejatzea. Baina oso datu iturri importantea da osasun arloan. Eta beste alde batetik, Eustatek ere, agian ez da hain ezaguna, baina Eustatek ere gauzak egiten ditu. Eta adibidez, biztanleen udal estatistika, bizi baldintzen inkesta, ongizate pertsonaren inkesta, pistak ematen dizkigu ikerkuntzan edo beste gai sozialetan, gai soziali buruz, baina osasunarengan eragina izan dezaketen gauzei buruz. Eta biztanleen udal estatistika berez oso garrantzitsua da, gero hori biztanle kopurua eta hori beste adibidez hilkortasun erregistroarekin gurutzatzen, kalkulatu daitezke bizitzaropena, hilkortasun tasak, hilkortasunaren bilakaera nola gertatzen den, hilkortasun atlasak, orduan Eustatek ematen dituen erremintak ere oso erabilgarriak izan daitezke. Eta, labur bilduz, osasun arloko, hor daukazuena, osasun arloko informazio sistemak oinarrizko elementua dira, biztanleriaren osasuna hobetzeari zuzenduta gauden erabaki hartze prozesuak, gidatzeko erabaki hartze prozesuak, eta Feliperen mailan ere ikerkuntza garatzeko eta azken finean jarduera hobetzeko. Eta nire aldetik, zerbait behar duzue galderaren bat edo, e-mail bat bidali dezakezue eta saiatuko gara erantzuten.